Kaixo nere supertxiki eta superfamiliak zer modu zaudete. Zeizea borrokan denbora guztian arazoi aurre ezin egin? Ordua dezu ezpata gorde eta ekintza egiteko. Zergatik gogoratu zaite, 26an, iraiak 26an goizeko 10etan, nire super eskaintza zuentzako izango dela. Baina ez enteratuko, ez balin bazaude, nire WhatsApp taldean. Beraz, ekintza egin, ezpata gorde, baina hau erabili. Orduan, sartu zaite, hor, 26an, goizeko 10etatik, 10etara soilik eskuragarri izango dituzun erramintak azalduko izkizut eta eskuratu ahal izango dituzu. Beraz, ekintza egin, sartu eta horri txarongo zaitut. Benga, espabilatu bestela galduko duzu.